21 urte bigarren finala eta bigarrenean bete du ametsa Jokin Altunak. Iaz 22 eta 21 galdu zuen, aurten 22 eta 21 irabazi du. Lehenengo txapela du amezketakoak eta etorkizuna kaiolaren barruan berea da. Denetik izan du finalak emozioaz gain. Tentsioa kantxa eta armailetan, polemika, tanto gogorrak, tanto ederrak eta amaiera paregabea. 1 eta 6 aurreratu da Altuna. Hortik aurrera urrutik agindu du. Alderik handiena 14 eta 10ean. Altunak lanean jarraitu du. Partida orekatzea lortu du eta azken txanpa gordetzekoa izan da. 19 eta 18 aurreratu da Altuna. 20 eta 19 gero urrutiko etxea. Sotamanoz, Biormako zoragarria egindu Altunak eta 20an berdin. 21garrena ere amezketakoak eta sakea iaz bezala finala irabazteko. Urrutiko etxea guztiz konzentratuta. Luze jokatuta 21garrena egindu Zaratamokoak, sakea bizkaitarrak. Gora begira urruti, aurkariari begira Altuna. Sake bueltan ia egina izan du tantoa urrutiko etxeak, baina katua bezala luzatu da Altuna, urrutik ez du urrengo pilotakadan asmatu, Altunak eutsi eta urrutik kontrakantxara. Altuna txapeldun eta pilotakada guztiek balio badute ere txapela irabazteko, honetan erakutsi duen fedeak eta goseak eman dio txapela.